Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendari nagusi Andrea, Euskaltzainburu jauna, Euskaltzainok, gramatika jardunaldi honetara etorri zareten guztiok, egunon, benetan pozgarria da niretza Donostiako alkatea ordezkatzea ekitaldi honetan. Orea da gaur, zuen artean egotea eta horrelako ekitaldi izatea nire alkatorde eginkizunetan dudan lehena. Gertukoa saio aspalditik Euskaltzaindia Donostiako udalari. Besterik ez bada, urte luzeetan, 1980ko hamarkadan, Bilboko plaza berriko egoitza izan arte, Donostian egiten zituelako osoko bilkurak, Foru Aldundiaren egoitzan. Baina ez da gertutasun fisikoa bakarrik izan. Euskaltzaindia aholkulari izan du udalak besteak beste. Donostiako kale izendegia landu eta erabakiak hartzerakoan. Horregatik, udal honek ez zuen inolako zalantzarik izan mendeurreneko ekitaldiak babesteko. Donostiako alkatea, gainerako erakundetako agintari batera, mendeurreneko orezko batzordeko kide da. Eta Donostiak hartu ditu mendeurreneko egitarau akademikoko azken 2 jardunaldiak ere. Gaurkoa bata eta irailean teknologia berriak eta euskara gai hartuaz egingo dena. Uste dut, ez gaurko gaiaren, gramatika, eta ez hurrengo gaiaren garrantziak justifikazio handiegerik behar duenik. Jardunaldi akademiko ez gain, bestelako emankizunak ere hartuko ditu Donostiako Victoria Eugenia antzerkiak, kantua, antzerkiak, dantza, baino horiek udazkenean izango dira. Gaur, gramatikaz jardungo duzue. Nire aldetik, hitz labur hauek amaitu horretik, eskerrak eman nahi dizkiet Euskaltzaindiaren batzordetan lanean adidiren guztiei. Beharrezkoa baitu lan hori euskarak eta euskal gizarteak. Gaurkoan, eskerrak gramatika batzordeari, euskal gramatika lehen urratsak 7 liburukitan eman ondoren, lan mardulau prestatu duzuelako. Eta eskerrak eta ongi etorri berezia Ignacio Boske jaunari, Gemma Rigau Andreari eta Rosario Álvarez Andreari. Real Academia de Lengua Espainolaren, Institut d'Estudis Catalanseko sekzio filologikoaren eta Real Akademia Galegaren ordezkari etorri direnei. Asko ikasiko dugu beren esperientziatik, hori ziur, lan egun emankorra izan dezazuela denok. Eskerrik asko.